hemen problemen ebazpenerako estrategia ezberdinak aztertzen. Hirugarren estrategia bat landuko dugu gaur. Gelditu une batean bideoa eta irakurri arreta enuntziatua. Agian badaukazu buruan estrategia bat, enuntziatua ulertu duzu, estrategia bat buruan daukasuna horrela eramango duzu, eta horrela eginda emaitza lortzen baduzu, ondoren egiaztatu ahalko duzu. Ez baduzu lortzen, badakizu, bilatu beste estrategia bat. Kontuan izan, egindako lana beti onerako dela. Beti zeo zer ikasi duzu eta aurrera egiten ari zara. Blokeoa gainditzen eta bide berriak aurkitzen ikasten duzu. Hau bezalako problemetan argi dago zein den estrategia egokiena. Esperimentatu kasu errezago batzuekin. 7/2009 oso zenbaki handia da eta horrekin gure kalkulagailoen ahalmenetik kanpo dago emaitza adierazpen esponentziala erabilita emango digu eta beti borobilduta. Baina borobilketa horrek ez digu balioko, eskatzen diguten galderarako. Az gaitezen kalkulu hauek egiten. 7/1, 7/2, 7/3, 7/4 eta horrela berreketa hasierako berreketak ea erregulartasunen bat topatzen dugun. Hasiera batean, hasierakoak errezak izango dira, besteak kalkulatzeko kalkulagailoa erabiliko dugu. 7/7, berri 49, berriru 343, berlau kalkulagailoaren laguntzaz 2000 7/5 emaitza, 7/6 emaitza eta jarraitu algeneko genuke kalkulagailoaren ahalmena gainditu har. Dena den galderan azken zifraz bakarrik galdetzen digute. Azken zifra 7/9, berriz 7/9, hurrengoa 3 izango da, zergatik 7/7, 7/6 bider 7 delako. Orduan 7/7ren azken zifra 3 izango da. Ikusten ari gara azken zifra 7/9 bat segida hau errepikatzen dela launaka eta ondorio 7/7ren azken 7/8ren azken zifra ere bat izango dela. 7/12ren azken zifra arrozi berberagatik bat izango da. Orduan, 7/2009. Berretzaile honek lauren multiploekin zer relazioa du? 2009 zati lau egin beharko genuke. Emaitza, 20, 0, behatzi, eta 2 ondarra bat. Orduan hau da, 7/4 52 aldiz, eta behin gehiago. Orduan, honen azken zifra zein izango da? Biderkadura honek daukan azken zifra bat izango da. Eta bider 7 egingo dugunez, azken zifra 7 izango da. Eta azkenik 2/2010, 2/2011, 2/2012ren azken zifrak 9, 3 eta 1 izango ziren urrenez urren. Azken finean, laukote hau lau aldiru errepikatzen da. Problemari amaiera emateko. Gogoratu galdera hauxe zela. 2/2009 ken 2009ren azken zifra zein da? Ikusi dugu honen zenbaki handi honen azken zifra 7 izango dela. Ken 2009 egiten badugu, azken zifra zein geratuko da? 6.
argi dago 6 izango dela. Zergatik, 7 amaitzen den zenbaki bati 2009, hau da, 9 amaitzen den beste zenbaki bat kentzen badiogu, kenketa egiterakoan 9tik 17ra 6 dagoelako. Problema bukatutzat eman dezakegu. Gogoratu ondo estrategia hau problema askotan oso erabilgarria izango delako. Hemen duzu problema berri bat. Kontuan izan landu dugun estrategia eta ebatzi. Ziur nago ebaztea errez lortuko duzula.